Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong! Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta, Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora gora, hemen dator banana zarta. Ez aipatu deabru, atxo. Timbananatuaren nektarra. Primeran, nire kongo-bongo gaitzondo txertua prestago azkenean. Orainean onbiltzen ditudan txertaketarako. Norbaitek zigortu izan banindu bezala sentitzen naiz. Estimatuko nuke nire goastunak pausatzeko atxeden lekuren bat. Oh! Erne Tximinok! Uaa! Ah! Oh! Iepa, Cranky! Txerto hartzera etorri gara. Cranky, ze gertatzen da? Banana uste galantak eman dizkit. Irristegingo zidan, gara izatozten eskak. Jada prestaukatzuen kongo-bongo gaitzondo txertoa. Behonde izuela neskak, kito. Aurrerantzean ez duzue harrapatuko kongo-bongo gaitzondoa. Zer da zehatz-mehatz, kongo-bongo gaitzondo gaixotasuna? Lehen, hotzikarak, burutik, oinetarak, gero, hasten da, sudurra, gainezka, doministikuka, bultzaz, atzeraka, damba. Laringitisak jota, erdila. Dardarka zaudela, ez urta azala. Hotza kaskas, izokizko banana. Dardar betean, ia zurbilantzean, hotzik karaka eta arnaz estuka. Sendabide bakarra, timbananatu nektarra. Goitik berakoa, behin betikoa. Zan eta hilen pare, arratxe den! Buruari, erasaten dio lehen. Ahotsa uzten du lakar xamarra, galtzerdi bat irentxi bazenu bezala. Burmuinek zarta, dinbi eta damba, ez erreztu barka, bakean nilaga! Sendabide bakarra, timbananatuaren nektarra. Eta nola kutsatzen da? Inork ez daki ziur, Kandi. Baina nonbait tukana, hegazti tropikal bat da kutsatzailea. Orain badakigu zergatik hartu behar dugun txertoa. Lelo memelo ederra, horretaz jabetzen ez dena. Ez Donkey Kong ez du nahi, ezin hau zube hartu. Epa, Kandi, Dixit? Iepa, neskak! Agur, neskak! Lasai, Didi, ez duzu zertan beldurtu! Gorroto dietorratzei! Txertoa hartuko duzu, nahi baduzu eta ez baduzu! Banana sarta galanta! Oi! Donkey Kongek arrazoi du. Ez izan mainontzia eta makurtu. Arraioa, Didi, mutiko sendoa zara gero. Badakit burdina asko dutela zure kokokostor zerealek, baina... Oa! Itzelezkoa, egundokoa! Tximinoak baino kirtenagoa! Au! Oianeko zomorro amorragarriak, zertan zabiltza? Oi! Ea badonkiko, zatoz. Nola izan zen gogoratuko banu behintzat? Etxigarria da benetan. Zer du jauntxitik hortzirin eta pinportatxu horrek? Amets bat gogoratu nahian nabil. Gogoko ditut ametsak.
Lehengo gauekoa, adibidez, gesal mamutzarrak gaztanbera jauna lurperatu zuenekoa. Gutiziagarria. Kontuz gero non ari zaren lisatzen tontolapikoa! Nire ametsa berezia zen. Tximinoak garaitu nituen. Garaipena azkenean, baina ezin naiz oroitu nola lortu nuen. Beraz, iso eta utzidazu pentsatzen! Hori ez alda askotxo eskatzea, konpai. Ara, ona gure polipolito belaz burtzoroa. Mundu guztiak daki papagai harrapari maltzurra zarela. Ama ere salduko zenuke gallita baten truke. Eskaintza bat alda hori. Ospa hemendik txoriburua. Bakardatea behar dut, genuen pareko nire garunen sokondorik gordenetaraino iristeko. Sekulako mina egin dit Crankyren txertoak. Hori baino gauza mingarriagorik. Bat edo beste. Barre gutxiago, txikito. Nahi zuri barrezari, neure buruari baizik. Bai, behon daizula, txikito. Ez dut ulertzen. Zeri ederra sartu dio dala Crankyri. Uste du niri jarri didala txertoa. Baina ez dit jarri. Nori jarri dio ba? Zerari jarri dio. Bi kokori. Gaixorik zeuden? Ez memeloa, nik ez du txertoa hartu. Kokoek baizik Donkey Kong. Ez dio asola. Ea, zoaz bestela berandu iritsiko zara zur klasera. Zer duzu, txikito? Ez dakit. Utzekera moduko bat, baina ondo nago. Zoaz lasai. Ziur ondo zaudela? Bai. Ondo da, gero arte. Raio, nago oso ondo. Crankyri esango diotea zerbait daukan. Otzeriarentzat, bidezidorreti joango naiz. Crankyrera, lasterragoa da. Atxiu! Klump generala, txanda eta kitxo. Ai, jaun txit maltzur eta makurrori. Utzi egiten ari zarena eta zoazko artel nagusira bere. Baina zaiketan gabiltza, arerioaren erasoaldirako patrullan. Naiz eta mozolokeria galante izan, arerioak ezin baitio gure gotorlekuari eraso. Zeu zara hemengo mozolo bakarra. Ea, txintik ere ez. Zorroztu zure adimen koefiziente kamutxako artelera itzultzeko agudo. Mozolo zorroa. Oroitu naiz nola garaitu nituen tximinoa. Ados jauna, txanda eta kitxo. Ze arraio, ze izan da hori. Zua isken, ostotxa, egun onbioi. Tira, auzo altxu hori, flora eta faunazko ingurune oparoa, egunon zeuri ere. Bat. Tximinoak garaitu, ez, banoa Donkey Kongi esatera. Atxiu! Ederki Donkitxo, lotu surfol gerrikoa eta ibili marea kosmikoan irrista bizian eta jirabiran. Olatuen joairan, Funky! Txikito, ez altzinen Crankyren gana joatekoa otzeria sendatzera. Baina itzuli beharra neukan, zuri esatera, zera... Atxiu! Niri esatera zer. Janean zera ikusi dut. Kokoak? Kandi? Txinpantze saltxamerengue dantzariek? Neuk lagunduko dizut Crankyren gana. Zure laguntxoak zerbait esan nahi dizu imintzio bidez. Igarkizun bat, ederki! Asmatzaile trebea naiz, hasi! Bitz, o bitch, ich, din, dilin. Bigarren, hots epel, txepel, ergel.
hots, itxa, dindelin txepel, ergel. Don Kitxo, okertzabiltza, harrita zurekin da, asmatu ezin da. Hain badalarriak kongo-bongo nahi dute hojamendia. Neikoa da, bagoa, ziztu bizian. Ez kezkatu, zoaz krankinen gana eta arduratu zeure buruaz, gure kontu gainerakoa! Eta, zein da arazoa? Gure laguntxoak dio gainezka dagoela banana plantazioa, entresaka egin beharko dugu. Hauxe bai ondamendi galanta, banana zarta! Enago batere ondo. Are okerrago egongo zara krokoputz amorrara zizkero, txintik ez! Bildu ona krokosalduen eskuadroi osoa. Ados, maizutxit gaizkilea! Otsa! Gogoratu dut nire ametsa, badakit nola garaitu tximinoak! Jakinarazi nahi diot flota osoari alegia. Zera jakitera eman nahi diet soldatu guztiei, sekula ez bezalako ospe eta arrandia zaditzera eman ere. Muskerren izenean, segertatzen zaizu, Kruxa! Oztu eginda nonbait, jauna! Txorakeriak, elkarrekin zeundeten, nolatan etzara zeu ere oztu? Nien nahi sekula gaixotzen, gutxienez, 100 baratxuri buru jaten ditut egunero, jauna, behar izan edo ez izan. Papagaia rapariok ere jasangarritasun muga bat daukagu. Bildu krokosaldoak eta... Aizu, ez alduzu horratz bereziki luzea erabili nirekin, Cranky. Ez izan ergela, Bluster. Tira, horra azkeneko tinbananatu txertoa. Orain denok babestuta zaudete kongo-bongo gaitzondotik. Utseu! Utseu! Diri, zer gertatzen zaizu? Zer, ozenago harrin! Utseu! Ez dugu estirik jolas txotxoloetarako hitzekin behingoz! Harrigarria, kongo-bongo gaitzondo gaixotasunaren sintoma guztiak dauzkadidik. Baina nola liteke, gaur goizian jarri diot eta tinbananatu txertoa. Baina ez du hartu! Zer, nola dakizu burruntzali zurrupakari ziztrina? Ez duzu laguntzia merezi fosil aurpegi! Tori ordainsaria, hasi izketan. Ez diozu didiri jarri txertoa, bikoko oiei baizik! Mukizu astakirtena. Ez da tukan tropikal baten ziztada eskutsatzen lehen da bizi? Aizu zaharrak berri zuen belea bia gora beratxuan. Baina zuk ziztatu baduzu? Horrek esan nahi du gure laguntxo kutxun gaixoak zera. Helikopteroa rapatu duela! Zer? Lapur mukizua! Galdi hor, primate bide lapurra! Diri, itzuli! Tinbananatu txerto hartu behar duzu! Ez zait bat ere geratzen. Beti pilpilian daude hemen gauzak, ez da? Tinbananatu nektar gehiago behar dut. Donkikon aurkitu behar dut didiri laguntzeko. Kristalezko koko altxu eta magikoa. Egin alegintxoa donkikon aurkitzekoa. Zirzart dinbidan ba. Telegarraian azazu bihurtuz holograma. Krokosaldoak prestatu zuen sortzailea agurtzeko. Kruxam, isiltzeko agintzen dizut. Zera bainoen nintzen. Primeran, soldadu. Mutante erasokorrok, jarraitzaile zirtzilok eta tontolapiko ergelontziok, nik krokoputzek, maixutxit gaizkileak, tximinoak garaitzeko nire plana altxua azaldu nahi dizuet.
Nire plana... Lehenik eta behin... Zer da, haiek isilaraztea? Zera, atzikina seinalatu eta airean astindu zerri eta egitea? Indargaizto eta oldarkorrak erabiltzea? Zera, leherraraztea, uarte osoa leherraraztea? Bikain jauna, ezin bikainago, haintxe bertan hasiko naiz. Lehenik, tximinoen kanpalekura joan eta gero hone itzuliko naiz jauna. Lagunduko nizuke. Baina pelatz burtzoro bat baino naiz. Papagaia rapari iruzurti eta maltzurra. Neure ama ere salduko nuke gaileta baten truke. Bat bi, uartea lehertu! Bat bi, krokoak aurrera! Bat bi! Bizi guztirako lain banana jandut. Ezingo nuke zirkinik ere egin bapatean 10 tonako ingude bat erorita ere zerotik behera. Funky, baldakizu zer esan nahi duen? Zer esan nahi du? Krokoputzek jo eta airean leherraraziko du uartea. Hori esan nahi didazu, txikito? Historia luzea da. Uspa hemendik, Don Kitxo. Bai, gauzak txartu baino lehen. Bongo gaitzondo gaixotasunaren 4. fasean dago Didi. Eta 5. iritsitakoan, pumpak hasiko zaizkio garunak krispeten antzera. Are okerrago! Txerto hartu beharra dauka. Ez da hain erraza, Didi. Batere gabe geratu nahi. Mendizurien beste aldera joan behar duzu. Timbananatu plantazioraino, Donkey Kong. Timbananatuaren nektarra da zuzen ere, Didirentzako sendabide bakarra. Jakingarria, benetan. Hutsaren urrengoa alere, bera kontatuko dizuenaren aldean. Ezin nahi signora joan orain. Uartea lehertzea galarazi behar diot krokopuzi. Zer? Okerrago ezin. Ez daukagu astirik. Zein salbatu nahi duzu? Zure laguntxo eta dizkidea? Ala uarte osoa. Tiki-taka, tiki-taka. Okerrago oraindik! Bai, eta horrexegatik banoa? Ene laguntxoa gabeko uartea, ez da niretzako bizilekua. Babietan saiatuko naiz! Timbananatu plantaziora joango naiz Didirentzako sendagaiaren bila. Gero itzuli eta uartea airean lehertzea galaraziko diot krokoputzi! Donkey Kong, Funky, zoazte timbananatua ekartzera. Didi, itzuli nire gelara. Nik klumpen bila noa apur bat zentzarazten dudan kaskago gorrori. Aizu hartaburua, entzuidazu, baldakizu zer egitera zoazen. Krokoputzera agindua betearazi behar dut, alegia uartea jo eta airean leherraraztea. Ezin dizu horrelakorik agindu astakirtena, burutik jota zaude, uarte osoa lehertzen baduzu, zeu ere jo eta airean lehertuko zara. Badakit, trikemailu bat igarkizunetan jolastu nahi duzu nirekin. Zurea baino buru argiagoa behar da horretarako arrabio kaskako gorralakoa. Indargabetu agindua, goi komandante nagusiak bakarrik indargabe dezake betearazpen agindua. Ederki, krokoputzekin hitz egingo dut. Minak akabatzen zaude? Igarriko diozu garunak jo eta pumpaka hastean. Lehen ekitaldia. Sendabide bakarra timbananatuaren nektarra da. Zerteko bikaina bukaneroa! Timbananatu plantazioa! Gurea bai karma ona! Eta pilotu kulunkari itzelezkoa. Zortea ere, ez nola nahikoa. Begira, timbananatu bakarra geratzen da. Eta niretzat da! Bitxia da gero karma, ona bada, hori bai xarma. Baina txarra bada, bueno, badakizu. Itxaron apur bat, ez diogu utziko ale bakarrarekin alde egiten. Entzun lagunok, neu nahi zarrapakin honi dagokion kapitaina. Nola nahi ere, zeu eman diezazueket kontua da, zer eskaintzen didazue trukean?
Zure txanda bananak iratxa! Gorbata bilduma baliotsua daukat. Nagusitasun nabarmenez tinbananatua krokoputzentzat. Banana sarta tinbananatua nirea da. Zer izan zaudete, eraman sendagaia didiri! Asteroago! Garunak pumpaka astean, krokoputzek ezingo dio esan klumpiu artea lehertzeko agindua indargabetzeko. Arrazoi du, Donkey Kong. Zer egingo dut? Didi salbatu ezean, agurren laguntxoari. Baina krokoputz salbatu ezean, koko zaparradapean ondoratuko da uarte osoa. Kokoak! Hori data! Aukera paregabea duzu, krokoputz. Tinbananatua emango dizut, soldadui atzera eginarazten badiezu. Eta Didi? Gero azalduko dizut. Horratzak beharrezkoak zirela uste nuen. Plantak egiteko bakarrik erabiltzen ditu. Sinatzi dazu, elitzaizuke gustatuko tinbananatua. Ez, begira, bizkor, esan gelditzeko! Klump, tontolapiko ergerontzia txanda! Ez alda berandu izango! Ona, egundo honelako pagotxarik. Klump, txanda, aditzen didazu! Oianeko zomorro amorragarriak, santatu naiz! Banana sarta! Bai ederra. Klump, geldi! Geldi! Ai, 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 ai! Ai! Karma bada, xarma! Txarra bada! Utikan!